Bueno, hapa denoi, pentsatze zuzenekoan neon behar gehala. Teorian zuzenekoan neon beharko inateke. Eta ikusten nahi beharko zinekete. Txatak jarri dut, baina ikusiet delaia handia daola. Idatzi zezuetak favorez txatetik ea ondo ikusten dan eta hori. Espero ez. Momentuz pantalla bat izan, argazki bat ikusten nahi izate, Eta ontsa sartuko da partidara. Bueno, zerbitzarian ibiliga The Center mapan. Desente egin ditugu eta artefaktu guztiak lortu ginu zen. Eta... Bale, perfecto, bainat. Eta, bueno, artefaktu guztiak lortu ginu zen eta, bueno, bosa akatzea falta zen. Baina The Centerko mapa daukan nada bosa garaitzeko beste toki batea teletransportatzen zaitu. Eta dinosaurio batzuk... Dinosaurio batzuk ez daki zeatik ez dia teletransportatzen aruntz. Eta, karo, oso borroka, ordun ezin dugu dinosaurio gabe junda oso zaila da irabaztea, ordun pantsatu dugu, geuk espaunatuko dugu dinosauria toki konkretu baten, dinosauria, bosa espaunatuko dugu toki konkretu baten, eta, bueno, aneingo dugu borroka, lehenengo armi arma zengo dugu, armi arma garaituko dugu, eta, bueno, armi armak arazo askoik ez bau ematen, tximino erraldoia garaituko dugu. Eta, bueno, behin mapa bukatutakoan, gaur bukatzea espero dugu, bihar ja jarriko genuke, saiatuko geha bihar ja jartzen, edo bihar lan egingo dugu mapa berria jartzeko, Valhalla mapa izango da, eta baita ere behiratuko ditugu mod berri batzuk ea zerbitzarien sartu lehizkeun, pixka joko gehiago emateko, zerbitzariei eta gauza gehiago izateko. Eta, ez zait gehiago zer rekurritzen, aurkezpena bukauta, Discordera sartuko naiz, Discorden oain momentuan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eta ni 10 pertsona izango geha. Eta, bueno, esango izkitzute zen gehan, Discorden, Ekaitz, Galaipa, Ibas, danak hemen hauntzikoa dira, Ibinkin, Inigo, Joni, Jon Telleria, Emel Azar eta Urtsulu. Gero ni, 10 horiek izango geha, oin sartuko naiz, eta ja zuzenean, behaiek ja itziten nahi geha, ja prestatzen nahi geha emateko ara, eta, besterik gabe, amendik disfrutatu dezazuela, zerbait duden bat baldin maukazute txatiktik idatzi aldeten moduan irakurrikot, baina, borrokan da igeanean da, oin bastanteko lioa ongo da zeiten. Dinosauro guztia garea ematen, barku baten pasabar ditugu itxasotik uarteraino, eta, pixkat lioa ongo da, asike, agian dezaten ditzen dut txata, baina, zeuk ikusiko zute benetan zerbitzarian nola ibiltzen geha. Discorden sartuko geha. Bale. Ez da nire. Itzuli naiz. Joini harit. Kasoitea. Bai, lasai. Oendik dinosauriak eman behar ditugu. Zuzenean zaudete, Aixo. Mikel, bale, etorri aiz. Bueno, Mikel, izekun guai lurretiko txorien baitare. Lurretik aukera. Bale. Nezunen etorri. Hortaz, Itxugin ude dau, ja jarrita. Henik ura bete bet. Bat emate lagunduko ze egiten? Txoriak, lurrekoak ematen? Zukaritzen dira ongo dituz. Honena izango da zian hori, deno joatea lurretik, ez? Bai, dano lurretik jun. Bai. Bale, jetxizat. Mikel ezaztu, agian ez dituzu beharko, baina pozioak daude auskailuan. Eta ekaitz berdin. Nik ez ditu hartu. Bai, hartuko ditut. Zagoz jakin jazu,
ketzalean sartu danak, armairutan. Hori da, igo armairura bestela baten batek. Gorriak, Oraintxe nahi. osasun edabeak. A ber, hartu, ez dakit. Denak hartu ditu da, espada. Hartzetan jarri eta jarraitzeko eman. Hori da, Jon, zeuk eman jarraitzeko. Itxoin, zein ketzal da, hau ez? Frentekua. Joni, Vale. Ez, ketzalazeak etxe gainien ziok. Bai, hor nau. Bale. Oita, ze daukagu Rex bat, zelari gabe? Bai. Bale, Jon, eman jarraitzeko danai eta... Animali guztiak beker eman ditugu. Bai, dana eman. Bueno, igual txoriak eta kontuz. Entzan jota mateko dut. Bueno, jota eman, azken finean, oin joan behar den tokira, peligroa hondik ez dago. Spawnatu behar duzuna bestik ez. Ez baino, uartea ez, uarte baino lehenagotik geratu herria, barkura sartu erditu duta. Vale. Ibai, bigaldu zuen laguna eta hola, el link. Nahi bazu? Nondolik. eman behar diteu artefaktu. Ai. O ez. Ai, koño, jolasetzeatea ikusten. Zuzenekoak, ahaztu zaitan ditzen. Artefaktuak da, ez, nik zuzenean espauneatukoet animalia eta listo. Jon kontuz, gelditzen dira batzuk hemendik. Bai, Gatuta. nik emango jo jarraitzeko. Vale. Eske, animali jaten den nire erdin eta buga egiten dut nahi gero. Joder, Uf, hau da dino festa dagona hemen. bai. Ona gutxinez. Bale, Jon, emaio zuzu jota jarraitzeko danei. Zertua. Ez, zeina izako jarraitzen, oi? Hala. Hala eman niazu. Eta gizenek mandio jota. Nik ez. Ketzala kendu mendio mesedez zintzen lamaitu. Utzi. Danak kanpora atera, Hala, denek. bale, on geldiutu. Eta on barruan gatu dianak... A ber, karno hau. Ni gelditu nahi Vale, bana dinostian harrapatuta. Ketzal bat hemen gelditu, Zarkoare Barrura, bai. ez? Dino guzti janorekin eta. Zun, gigantoso eraztenek ere mamado. Elinka pasa. Utzi hori niri. Linka, Eta T-Rexa, zatik utzi duzut hemen. entxoan, Ni zergatik nago lurrean, ketzal gainean balnegon. Ba, ketzala moitzen nero egentzealako. Deskonetu eta limaz ere. Vale, non zaudete. Itxoinean Utzi ez dute T-Rexa hemen, Bale, hor dago, linka pasatu Discordetik. Ari, Ekan hori gauzak eman behar ditugu. Esan, ekaitz esan dizu? Nondik hau zazte? Ez, momentu zuentik etxeparean gaude. Baina non vale. ziko, Bale, ez, dana atera deu. Bueno, otzo bat falta da. Zein dago T-Rexa eramaten, ketzalari. Honena pertsona Vale. eta arduratzea ematea animalik zeara. Pilo eta kartore eman baitugu hemen gitzea. Utzi hemen, total. Non utiozu ketzala. Jon, zeuk emaitzezu? Jota eman eta... Aritz, ere emango gut T-Rexa. Txorik erren jartzen zezkit. Bale, ondo entzun. Ah, bale. Gauze bat, txoriak eman, eman. Txoridanak eman beste toki batea. Arazidario mei bizi jo diozue o minatu? Non zarete? Zeini? Jirafa. Nik iko diot bizitza. Oi, milare. Bale, txoria mugitu zeatik urruti. Aritz, non zade? Giganotutik urruti. Oin trampan. Vale. Uf, kostatu behar zegu dena ere matea, Mira, Bai. non nigo ezket. Nigo zait bakarrik. Vale. Hemen atzan gelitu dira dino batzuk, Apa. Bai, zein, txoria momentu separatu, bestela zoratu iten dira zeakin. Iban, ez zure baina petero da manda hau. Ja, ikusi dut. Eta txoriak igual etxean lagatzea honena, ez? Bai. Ba, ere matzaitu. Itxoine eske,
hemen atzan dauen dino hauek giga eta... Ah, bueno. Hori da, Jon, horiek ere gerturatu itzazu. Rex hori eta. Hori da. Jones, bakizu ze alde eta abiatu bertzean, ez? Ez. Bale, Erreka segi. Hori da. Hori momentu da ketzala. Ibaiakin segi ze aldea. Hartu. A ver. Jo, hemen dazkagu listosaurus batzuk eskapan. Hombre, honena ez da, baita ez da idea txarra txoria bat hartu eta txoriakin jarraitzen eman. Daude hemen. Joni, zu ez bondio. Dinon gainen jun bagen guztin, jun dinoa iotzen. Bueno. Ekaitz, Jon, junbertzea zara, atea badao ba, tek atea, Ibane jarreuna, alde hartara, eta ibaia ibere iritsiko zea, ba ibaitik zeitu itxasoraino, aiatu arte. Vale. Zuzu esan diozu ibas? Guti. Ketzalan gaina joako genukena dan, ketzalen guatzeko guzti. Vale. Ba, beste dano jun, ja Bai, juten zaz, segi, Hobeto batzetik joate, ba ezpada... Beste koinez ikusteko dinorik ez dela galtzen Hori da. bidean. Norbait nahi badut horrik etzalen gainen. Listosaurusa eta haiek hor gelitza daukate baina. Gama lau jartzen dut eta txori bat hartukot eta atzetik jarritukot zeiten. Beitzen... Inor ez dala gehatzen. Buga hori nahi hemen erdin. Ali bat guztin erdin. Ba, nik etzalen hijo. Bale, Joni, ketzal hori ondo zaitu, Bai, noski. Ze... Pentsa hau zea aukala. Bai, ze arma. Ketxali gabe ez dago zerreiterik aur. Non aurkituko gara, edo zuen atzetik jungo naiz. Atzetik, jun. Bai. Nik gama lau jarriko bestela ez dut ezer ikusten. Baina hortik. Baina... Bale, Hobe daukezu hortik ez jutea? Inigo, Bestela kriston buelta emango. Ibaia etorri eta segi Ibaian besteekin atzetik. Vale. Koño, zeare badator da. Gaimimu zaburruka. Gure gainimo torria. Bai, eta listosaurus batek zein duen, igo da... Jirafaren gora, horrutza. Ba. Atzetik rampatik. Hor dijoa. Oin atzetik dator. Bale, estosaurusak galtzen baditu gure ez du, axola. Bai, erori dira, baina, bueno, berdin du. Fiomia eta guzti. Bai. Bueno, baina horiek ez dute. Teka txikitu ingote, eta bigarren ketzala, Hor gehatu da, non baiten. ikusetan guzti jatu. Bale. No se van a tener pa. Bale, ibaiti dikuste Listrosaurusa, Karnoa, Dondona dijote, bai. Jon, pixkat gelditu. Zer. Zein egin zaio jarraitzen, danak? Bale, oso ondo, txoriakin zeiten. Bai, beste da buga hoiten nintzen. Bai, horretik. Denak erin jarrita. Bai. Arbatipak Karnoa da. Bai, uretan oso geldoa da. Bai. Ba, junbertzea, oain justu daukazu frentea junda, han obeliskoa teongoa, ba. Bueno, ez azken fina, Ibai honei zeiu, ze barkua dago Ibai honen bukaeran. Bai. Segi, lasei. Bale, galdetzute txatean zea. Eskeletoak, entzia bada, eskin bada. Zan, Halloweeneko eskina zan, ez? Eskeletoana. Bai, ketzalak edo dauke. Bai. Halloweeneko eskeletoa zan. Eta gero, gabonetan beste eventu bat egon zan, zena. Rexa ez, zea zan. Raptorra. Raptora, hori, Raptor Claus. Santa Claus bezala, baina...
Kaitz, zerbait arraro egiten dizu mikroak. Ez dakit, bestela nik igual entzutet, Bai. Hiru bat diguta ikusten. Armadura da, tek armadura. Galdetzen. Zirreza daudena. Bai, urdina da armaura bat. Berez, armaura hori jolas amaiera da. Bosa garaitu eta eraikitze duzu. Baina hauek erabiltzen dituzte. Baina horrei izaba jarrita, armaura horrei alako kombustiblea jarrita zeiten duzu. Laserra disparatzen ditu Rexak. Baina guk munizio hori kendu egin diauze ez daukaude. Kaitz, uste zure mikroa dala, Bere mikroa ni baita entzutet. Bai. Behiratu zezu aber igual gezken txufatuta da no? Olako zerbait. Zin dator barkuan hemen. Potzinatzu batzen? Joan. Aidan. Hemen ni aizen jarraitzen agenta biz bat, nahi bat. Kontu zea, harritan ataskatu diata. Gelditu, Jon. Bingen balko zu pikoa, harriak puskatzeko. Ez. Hain ez hemen zuaitzau puskatzen, baina... Jogar. Listo. Bale, hemen beste batzuk gehiatu dira, hau garrian. Itxoin beste lehigoko... ez, baina ezin ez igo, ez daukate zelarik. Lantzakin puskatu harria, hori da. Bale, liberatu dira. Agarra jotzen nahi zian. Zuaz izan lanean. Bestela duedik urose hau gezue. Bai. Bale, Listrosaurus akatzen dela kartela atatzen dela zai, Zai data. Megapiraina batzuk ez ezkiota atakatzen. Han ikustezu Jon urrutian arku bat harriakin egin da ona? Bai. Hantxe dago barkua. Nik ez barko ikusita oso aurrian nago, Galdetzen dute, bos, ia da. Esan nahi da. Bai, ia batek manejatzen duen. Ia da zeak, ordenagailuak manejatzen dula. Bai, zerbitzari honetan gu bakarri gaude. Bai, Zer irletan espamatuko duzue? 50 euro gian? obelisku da honin. Norbaitek aldizken du agenta biz hau. Bai, 50 euro ez? A ber, Ni barkoan nago. Jon, itxoin pixkate, hemen dagoela... 50, bai horiek. Bai, itxoina, hemen karnuk eta pixat. Hor gehitu da argetaz bat geldi, eman segiteko horrei, nahi molestu egitetelako. Non dago ikustezu? Horren dago, oin ikusiko zu. Bai, Mikel amen. Barko- Binget, zeu gartu argentabiza igual. Non dago? Amen. Bale, bai, hartuko dut. Mikel barkua da aurrekoan erabili genuena... Giganotoa pasatzeko. Hori da. Nagoan nire dugun hortan. Nila nago Ez. irla gentian, Aurrera nioan nago junda. Modo historia modukoa da. Ez da modu historia moduko bat. A ber, daude. Arken daude aztezea. Ez da Minecraft moduan, daude koazulo batzuk. Eta koazulo hitan daude artefaktu batzuk. Da koazulan fondoan. Orduan, koazulan fondoa iristeko zen behar duzu. Gauza pila pasatu behar dituzu. Egoten dira dino salvajeak eta pila bat, baino... Karo, atakatu egiten dizuete danak. Eta zuken behituzu oianak akatu, iritsi bertzea eta artefaktu hartu. Artefaktu hau daudela 8. Amen. Eta 8 horiekin gero inbokatzen duzu bosa. Bos. Bueno, bai, kasu honetan 2 boss, baina guk banaka egingo dugu. Tximua eta armi arma. Lehenengo armi arma egingo dut eta ero tximua. Biako durra maziate. Kaitz, Ez daude- zeintzia ez ez? daude- Deskonektatu intzia ez? Bai. Bale, eske urazpian zaude. Bale,
Listosaurus hilda. Ez da hobe lehenengo tximuak atzea, ze... Bueno, Ez, arma txikiak erreza odiakatzeko gorilak baino. vale. Bale, kaitz zure alban egon naiz, raptorren bat etortzen badago. Ni nago hemen, Ea, barkuan, zuen zait. Bale, barkuan jula izketzute pixkanaka organizatzen pasatzeko gauzak. Kontrol de aduana. Mega hasi zegun ekatzen, egituan lokartuko da. Bai, Zein? megalosaurak... Bai, egunez bai. Oiek, egunez ez dute ezarra balio. Ba, hemen utziko dugu, hemen dator bidean geldi. Bai, utzi, igual, megalosaurak utzi hemen. Hor bertan da, gero, bueltan. Biziri badare, etxera buelta eta pekitxo. Por cierto, uartean zea daude, birrex daude. Ez tebe zerra aguantako dauka arsenalakin, baina bueno. Ba, eta karno pila daude. Beti, eta txori horietakoa. Hori zino, zai, ez da. Ametraiora bakarrik ibili beti bozantzat, Hemen, harri handi hau aldo nolete kuska gozpare. Zegarri. Hemen errentau. Segunik baten bat egongo dara. Horretzeko da. Ba, lasai, zuk segita, eta eskatzen manima baten bate. Aizea sartzen ekaitz? Kio defensako zuen txiki. Muteatuta dago ekaitz. Vale. Bueno, atzean gehatz, ezke txarrena hartz badaukala. Ez egon dode erikus batean? Ez, hartz badauka. Eta ez dakit ez natukoan, o ez? Zer, jatzen zarentzate? Hemen, izten gutxi falta da. Baina hain koñozo bat izango da, ara junda. Bueno, gauza bat ingoet, hartzan erekin emangoet, eta gero etorriko naiz, ekaitzen bila. Zen berriz sartu da jolasea, ez dakit arazoak hori izaten nahi dan. Non zaizten. Joa, Sei, notizi ona, zeak, arkekoak egin debena, mod honenai, kreadoreai, hilero 4.000 euroko, zea, sueldoa. Wow. Bai, pasada da, baina, bueno. Nik uste hori inbarko zutela, ze lan handia dago. Claro, salmenta pila diotzitu mod honak, Hori da. mapa honak. Aritz, barko utzi dugu beste aldean, mugituko dut? Bai, mugitu, gure aldea. Ze dinoak ibaiti pasatzen aztea baino, zeitea. Nena, animale gaitu dut ekarriko du nik. Bale, eramazazu. Sei ikusle dauzkagu. Megalo bat geha da hemen. Zuaitzen. Nik utzi eta dut esan da. Ez, megalo kutsi, ze, todo merezi. Ze, hiltzeko ho hemen. Igual ingo dieta. Bueno, hil gaur ez bada, biharrengo ja. Zerbitzaria zeitean. Eusti da, zabez, utzik inoen. Ez da problema hiltzea, problema da oso motela da lagoinez. Bueno, sabez dut bat galdu indego, Bakarrik egite egiri alde bat eta bestea. Badator, ba? Ez, panen dago. Eran ikuste zuten, zuzenekoko, ikuste zuten han uartea, obelisko giganteakin han izango borroka. Baina oin, pasatu inber ditugu, itxasotik. Kanguru ekarri ez be, horrek ez da, kadakatzen. Danak garri dugu. Eta ez dakik kastorea ere zotean hemen. Ez, kastor uste da giluala. Bai, gaztorean gerikoa. Hemen raptorea, zein hauke, ikaz. Etxezta. Zira, pero nik alimu bersekin dago. Hori da, akatu. Bale, joan dinoren batzuk barkura igotzen. Nik eraman ditzazke dino bakarra alde batetik bestea. Egan. Pena guztiek ez daukatela zela. Ze zela gabe oso zaila da Ekarri karno mate donere aspira eta nik eraman goet. igotzea. Poliki, banaka eramaten. Jon, igoko dituzuzuk barkura.
Aion, Kristal konejo, txamal. Bale, hemen dago hartza, Ekaitze zaukana. Mira nola ikusten dana korrika. Era, Ekartzen behar zuen ere aspirazio zer, nik eraman dezaket. enber dituguna da Hortxe. barku hontan eman. Hartu dut, bai? Plataforma Bai. hontan, Bueno, ni beste aldera noa. Ze, gutxi gora bera nuen aurkituko gea? lasai, lasai. Albada, momentuz Ondekarren ondartzan utzi. Hementxe, argi berde bat aida ba eroitzen. Badau beste ketzala ere karri ezue edo anotzi ezue? Eske honek... Zein da, hau? kristal Mikel da. guztio, Bale, bale. Ez que, karo, ikusten ditzan Rex bat zeakin, eskeletoa eta esaten ditzan, nola da posible salvajea. Ba, bueno, hau izango da borrokako tokia, spawnatuko dugu obeliskoan azpian, arma. Eta, bueno, zelai handi hontan izango da borroka. azkenen espaunatuko dugu komando bidez, modu naturalean esaten dena ezin dugu egin. Bai, modu naturalean, han gora, bialtze zaitu, han fondoan ikuste zuten tokira. Bai, Eta etxe- leheno azaldu duten bezala, horia. Dino batzuk ez da izatik ez dia teletransportatzen area. Mikel, megalodiak ekaitzek. Inigo, ez da igotzen, jirafa. Ez? Zagit, Agian- hor dituen. Ez, jirafak ezin dia barkota igo. Zerbait dauka. Jirafa pasatu beharko dugu igeritan. Azken finean tankea da, hori ez dute akatuko ni parioz. Eta espinoare pasatu laizkezean, igeritan. Bai, Eta zarkoare bai, ze oso azkarra diaudetan. Nik uste egin beharko dugula arrapalaren bat, Da, ezin diego. Ezin dira igo. Ba, rampa bat. Bakizu egiten? Bai, ez? Bai, ni saiatuko naiz, Bueno, utzi ditzazkegu hemen dagoen obelisko berde honetan edo arka honetan. Argi berdea badago ba. Bai, hortxe utzi. Jeste nahi da, zerutik jetxit da, pare hortan txela. Zor, halako ondartzatxo bada. Ezingo ditut asko ekarri, ze oso olgi, oso motel, ze pixua dauke petao. Bai, karo, horrek bai. Baten batek ekarri du aizkora edo. Nik ni daukat, oaintxe noa zuen gana. Ni bai. Bai, Bueno, listo, lantzarekin ere nahiko azkar hartzen da. Zuntz pixka bat eta segituan ningo dut. akaitz laizter badoa. Nora da. Bale, Ongi doiz jar. tiburoi Pixu gehiagi dauka animalionek, eta zer jarri duzu. Zer gentzeu lareun da berroeta bost. Nik uste dut. Megaloa, osea, titanoa. Ez ez? Baina Mikel, Titano. ititanu, irrek zinabil, ez? Ez. Notoa. Notoko bila bakintzen da, laureun. Nik antzatu da. Ni aurrea jungo nahi zonekin, no? Zer da hartza? Ez, Gure txikoak hartu ditugu. Nolakoa da, inigo? goran daukena... Ai, Ezko. Joan, nora zoaz barkuarekin, ez dago Jirafakin, bai, pasatu gura. Vale. Joanean, oraindik gehiago kabitzen zen. Ba, ezin, moitzen. Tiburoi, Geixaik enduko teka. tiburoi bat hor ikustet. Bai, bueno. Ez baduz, estetikoa bakarrik da, ez, Iban? Bai, ni dakitela. Ba, arduan utzi ez dut, eta. Armadura ez ematen, ala? Bale, uste Ez. tiburoi bat torrelkizula inigo, baina lasai. Ez dizu ezer egingo. Hainbeste bizitza aukazeak. Eta, txoin, bai zengoten, zen zaudete hemen, oaindik? Norbaitek malezke txoriakin etxeaino? Bingen, malezketzun ni txoraino? Bai. Hartara tiburoiak hartze eta garbitu egiten dut. Vale, Hementxena. Vale. Ez da gitzen ikendu dio dan txoria, ozein zagoen txori honekin, baina Ni. hartu zaitut bai. Eta hartara Barkatu bai, bai. tiburoiakin garbitu egiten dut eta udetatik pasatzen ditugu lasai asko. Ez que txalupan sartzea hori, rampa egin, eta gero zilaz daukaten agorra... Bani, joan. Ne, bai, esu nik garbitzen dut, Megaloderos bat ere ekarri ez duta. Ba, txori ban. Eman zuk, ni atein naiz. Eskuinetik, bingen, izatik, zulotik. Badago, ekaitz. Bai. Jo, nik otxoak eraman. Pero hona adibidez, ikusten nahi Vale, zatena ya está. zuzenekoak,
Bingen nahi zait txorian igota eta ni harrapatuta ematen. Hau bertan aritz. Bai, amentxela. Bueno, pues nada. Bale, mertzi. Oine ma, Bai. humore izi gaitik. Ez da oso bide xamurra, ze oso gutxi kubritzen du, baina... Ja, erdia ataskatu iten da batzutan. Nik ez giganatu bine aldeta da ertea. Etorri mendikan, asko zerrezo da, ez du asko profundidea txikia dago eta definitzen zaituzte. Vale. Baina Mikel gianotun da bel? Bai, Bai, Baina, gianotu bauke eskinezea, ezurrena. bai. Betatzen nuen Ni ez. jakin iba ustez. elkarri, ja, barruan zeukon da nik ipini edo gau. Iban, hartu beste reksa baita. Jarri segika. Ez dugu Ka. latela. Bai, giganta uretan oso geldia da, ez, Mikel? Lasai. Ez, nahiko azarruten da. Ez da Badago kuidorik. aztia. Bai, kubritzen bingen ondo jotea. Bale. Jara, hemen jolas hontan hori da. Kubritzen dunen da, jolasa rekonozutzen dunen igeri bezala inberdula, oso lentoa da, baina bestela. Eta ja borroka bukatzen badeu. Eta oendik gogoa badamako borrokako zengoet. Titano bat espaunatukoet. Zer Red Wooden zion ez? Basoan zion Bai. ez? Errakuten egoten da. Baina ez gara, areaino bai ez gara jungo, Joder. Ni nola hartu dut buelta, eta berrez etxera itzuli naiz, udetatik. Bale, arrapala jarri diot, Igo ditzakegu dinoak. Vale. Vale, banago ja. A ber, men dago zea, giganoto. Araz guz ez da, irratik, urruti? Bai, baina eraman zuk areaino bitxo. Zoa ez. Mikel, jungo Gehiago jabezatea. kubritziolako. Bai. Bueno, bestela alda eraman eskuinetik daun zubi batetik, baina tardatuko genuke areaino jatzea ere. Baita. Bale, ben gelditu iten naiz. Zea. Estamina gastatu iten zaizkiolako. Hor, eskuinean goian tximista bat bezala ikusten da. Geste nahi dana, hori da. Nik eraman gauz barkun, bale? Vale. Bueno, 8 eta hobeto zuen, bueno, ez dut. Zer? Zer nik eraman ditzazkete zerekin. Txoinik gaitz, oraindik... Ez, uste non mugitzen ari zinela. Barkatu. Joder, ez dut lortzen 8 igotzen. Bale, Jon, zuk esan dezu ez, Joni, zuk esan dezu manejatuko ezula zea ez? Ketzala bai. Ketzala, altu mantendu, Hori bai, gauza bat gaizki ikuste. Esan. Pixu gehiegi dauke, osea, dauke Gu ez limite... gepa. Zain, osea, dauke pixu gehiegi jarrita eta... Zen bauka, on Ez da, momentu? ez, osea, ni gotzen banaiz, dauka, gutxi gora bera, maletinaren, gaineko... F mangoa. manda azaltzen zaizu, Ba, eski gaintxe nagoa zenta bizean. Bale, Pila bale. dauke. Ba, igual ustu egin beharko duzen bai gauza eta beste non baite jarri. Hartu zila bat eta jarri beste ahi. Tamazo, zireun da hogeita zazpi, mila dik. Hartu beste zila bat eta jarri. Ondo pentsatuta. Ja eraman ditugu bitxo gehiena. Falta didea gutxi batzu. Joder. Fiomia ere bai eraman behar dugu. Ez, fiomia hemen utzi. Bale, ni spawneatuko bet eta nei ez dit ezarre egingo zeak. Nola da? Bosak? Bale, eraman goitu ja. Megalocer osea ere eramango dut hemen utzi bat. Hemen utzi total. Eta beste honek nik egiten du? Zein. Zein dinosaurua Eramango ditut. Hemen egiten du mina. Molestatu egiten du batez ere. Azoka... Bueno, baina norrutzezen izan behar dugu igo, nik uste. Da, ez dut zela. Ba, eraman hartu ketzela dira, ez da. Eta petera ona. Ba, egait, ja, guazen. Bo, txoriak ere hemen utziko ditugu? Horrela zuten molestatuko. Bai,
Vale. Ba, Ja, dana Esango pasa ez dizut. zute? bira, ari dauke ketzalak. Dauke... Ni gainean nago, Txoin, Zan nore gotzen badauke 1000, eta... 1000 Eh. dauke totalen, eta dauke beteta... Bederatzireun da... Hirurogei. Osea, Bingen, hartu da medikoak eta sartu hemen. Vale. Itxoin, ez mugitu, ez mugitu. Jon, ni falta zigotzeko? Ez mugitu ketzala. bai, igotzeko ketzalen inbar dezu eman... Bi aldize. Vale. Hemen batzu pasatu gabe daude, ez, ja? Bai. Ariz, ikusi aldein megaloterosa. Bere eskinekin baita. Iban, Norbaitek gertu, eraman beharko du, zea? Espinoa. Iban gerturatu gehiago espinoa, mesedez. Bugatu dira, ez? Animali guztiak. Dinosaurio. Ondo. Bai, hola da bikain. Munizio ez usatu. Ez aio gehiago, jo, ez eskide, hemen pixu gehiagi daukago, Iban. Munizion? Zer? Bai, kendu behar diko. Arnik, gehatzen dian guztiak emaneten ditu bestaldera, Hartu beste batek barkoa. Txoine, Iban, kendu behar dut janari pixka bat ere, bai. Tal, horrem ez dugu behar. Kaitz, mikroan zerbait gertatzen zaizu, No, ustetek ez zala bentsat. Bai, Vale, listo, Iban. Nola dago, orain ketzala, pixuz? Urazpiko bozik baldaon. Ez, baina urazpian daude beste dino batzuk. Oendik asko zaundiagoak, ez dituguna tameatuta. vale. Ze ez dakit ze estrategia eman berkoan, nola urazpiko gigante hori? Lesiosaurusa. Ja. Bueno, itxoin, urazpiko boza Leviatana ez altzuten sartu. Leviatan ezindek. Ez dakit. Azken eguneraketetan mintzatari dira ustut urazpikoekin. Ah, bale, Nire bale. egitela bosik ez dagoen dio, Azkeneko sartu zuten... Asko dutan bai, baina bosik ez. Vale, listo, enprestez. Joni, mugitu ezakezu ketzala edo pixu gehiagi dauka. Bai, ondo da. Barko animaliz beteta zeona, Claro, bai. zen dago? Itxaserdian dau. Baina inor ez dago? Ba, uste deset. Ah, ekaitzari zen gidatzen. Bale. Neu jungo naizan txorila. Ba, bestelaren jetxiko naiz ketzaletik, Joni, uste maiazu gertu ingo dut salto. Ez egun ez din. Ni bertan nago, ja. Nire iaia hortan, no? Yep. Venga. Kontuz ketzalakin da ura ikutu gabe, Bai. Bueno, bestelare... Ezin nahi zuretara erori ni. Así que ez da sola. Bueno, bago be. Dana ekarri dugu, ez? Bai. Bale, oin dana juntatu toki berdinean, eta zea jarri. Bakoitza bere posizioa, más o menos. Uste ekaitzer hori dela barkutik. Alba zute uretatik gertunak jarri, zeuek. Pentsatzet ez dizuela zeingo. Agroa egingo. Ze urruti dago eta obeliskoa. Baina, bueno. 6 espektadore eta 4 like. Ja, Joni, ez egon gidatzen, igotzeko mesedez. Bai, markatu. Zer, Igo zer. zaitezte. Zeintzuk igo bartzeate? 4 daude, ezta? Bost. Bost pertsona, hemen goian. Joder, Ureta erori da, naiz konturatu. Bertzela ez dinten hori zaine. Zade dinoak horruretan batzuk. Dinoak zeinen mugituko ditu, barkutik eta... Bat ez dela ontzen bau mierda bengo izen. Bale, kaitzen esateu bada hola, ja. Oin bestea izango da, Bai, urazpian egon da. Ez, lehen esan du. Belen bialdo. Ah, bale. Inigo, zure nahi nahi bauzu torre batera, ja. Ah, bale. Zenbat gelditzea soberan? Bat bakarrik, 2 gelditzen dira soberan,
Horrein din norbait, aldu. Bai, Ibanik esan digoko zela, ez? Eta Ibinkin ere bai. Bai, ja, hemen daude Inigo, zu, Nivela eta- eun, ez? eta falta dira 3 daude, Bai, Hiru ametralladora. aritxere baizu ketzalean joan barzara? Ez dakit. Nola daude gauzak? Ketzalean, Egin joan? zuek bete, Ondo. nahi zuten tokian, da ni sobratzen danean joango naiz. Bai, zuk igo ketzalera eta berriro emane, eta... Bai, txino, atatzen txalupetik besteak. Lurretik zoaztenak arduratu dino guztiak eramaten. Vale. Ni inezko lukatzen bingen. Vale. Bestela egin dezake dana da, ez bada gehiegi mugitzen, armi arma, nik ere... Ez eso. Joni, Eta- ketzala jarri pasiboan. Ze kasualitatez ketzaletik gertuengo gazina eta neutralean baldin badao, ketzalare atakatzea jungo gata. Bale. Zua espada ez Bai, atera ketzalai jotzen ketzaletik. Baina Bai, pasiboan bai. jarri. Eno, seguro, Ze ketzala Ya está, joztio pasiboa berez dago. alde ingo luke. Ba, edo ze, fiomiak atakatuzkio aldein egiten du, baina domestikatutakoan zeiteu. Neutralean baldin badao ataka egiteu. Ba, pasio bali matzeko eta jotzen bazik aldein batik, Eta hemen oraindik 3 torreta Ez daude, du alde egiten, Iban, ez du alde egiten. Bai, txiniko Hemen intxiko, irakurri korez. nagoen weben, bate, jetxita lin ba, eta minitxe megezu aldein badola. Horrekatik guri esatu ziren Espadi gauta galdatu. Oze, señorita. alde egiten. Zeintzuk igo behar die? Bueno, preso ete danok? Ez? Ez. Ino moitz begia. Azkari, bai, torri. Lasai. Hala, ez da. Lurreko dino guztiak egon daitezela atakatzeko moduan. Esan neute ez egotea pasiboan. Nik txipoak hartuko dara egitzeko. Dinek etakatzeko itxate. Urrutitio azkarrago moiteko. Tximuak harri dugu? Bai. Nik noan jungo naiz, orduan tokian nun daukanik? Ketzalean? Goran. Vale, Ketzalean, Bai, hemen da bileku. vale. eta beste bat ere bai, Beste norbait. Beste bi etorri Nekin daitezke. kota duzue. Ah, bale, bazu... Zurekin eta beste bat dago libre. Vale, Iban, igozea? Ez, dino moitzen ez bendio. Vale. Bale, Vale, orduan azken hitza Ibanek eukiko zuek danak igota egon, eta Ibane bukatzen dune, Bain dago sartzen ekaitz. bueno, itxoin jengo dugu ekaitzi. Eta zer gati dauzken hainbeste Arazo? Iban, aio? bitxogola... Ez da beharre, ez da. Ba, dana eman. Total, bihar dana akatuta gongoa. Bingen, ontako behata. Zut ikusten hemen. Momentu. Ah, bale, bai. Bidea garbitzeko. Nik oine spawnatukoet naho God moden, hau da ezin daute akatu, eta iari invisiblea jarrita daukat. Ze karo, spawneatzen bat eta ni hemen azpia nahola, baina gero ingotena da zuen pareaino jun eta kendu ingoitut bi opzio horiek. Eta orduan ja, atakatzea etorko gea. Ez dakit nola esparatzen dena. Txiki, Mikel, ja berez kolokatuzkezu, Eta hori, Mikel edo Jon bietako batek eman dinoi jarraitzeko gero. Vale. Nori jarraitzeko. Buskatuko du kutxa bat. Jono, Horrela- bat poren, hobeto Mika eta ni pixet urrutitio atakako ez. Ezin nahi duzu egiten di? horrela pixu. Dinoak izu gerturatzea. Bosera. Vale. Probatu ez zute ketzala egan eleizkela. Bai, noski. Egin dezake. Eta eman denak neutralen egoteko ere bai. Batek. Gertu dagoenen batek. Vale, ez eman diot. Vale. Ondo doa. Betzala, ondo. Justu xamar, baino mugitu daiteke. Bale, ba, ber, eske ekaitz txarrena da, sartzen danean. Ba, hilda hongo dala. Norbek jamarko da berbila. Oe bat jarri bestela hemen. Bai. Itxoin jontxe jarriko etor, hoge bat. Bestela norbek joan da dila sarkoarekin Dana edo... ustu duzu. Keke bat. No, anuntzia zute. Etxeanteraren bat egongo da. Torriko da, ez? Uste teraren bat gelitu dela. Bai, gehatu dian, bai, garaje parean.
Bai, oea baino azkarri. Munizioak agik. Bueno, janpixoak agik. Onkaro, sartzen nahi da, baina sartu behar du. Aba, kartela jarri dela aspaldi data. Aritz, Ketzalen respauna dezake. kultigoko zea ketzalea? Ketzalean zenbat toki gihatzen dira. Bat. Bat zurea eta nerea. Vale. Ni ja genien nau. Bueno, ekaitz sartzen bada, ba, ekaitz ez. O, ekaitz lurreti zihon. Ekaitz ne. Igual hobe lurreti, no? Eta lurreti zikon berez. Vale, vale. Claro, eske lurretik juten Orduan bai, nik jarriko da armadura eta dana. orduan nik ketzalean hau, así que ni area iristen ezenean Joni zea hon. Kampoan egon. Bai, ni kanpoan nago. Vale. Eta zu sartzean, ja da jungo gara. Gau egiten nahi da, Ba, megalok algen ditu nekarri. Nahi pena. Aritzi gotzen denean, ba, ezpa probatu Joni, ondo mugitu zaitezken. Bai. Bueno, eta Iban ere bai. Horrela momentuz badoa. A ber, galdetuko jotzeai. Ba, jondo ba. Kontu neuki Joni, bosean atzekaldea hola jonbarko geha. Egon bargoko gualdan hobetona tiro egiteko eta dinotatiko beti. Eta geldik egon ez den moiten. Eta ketzalaren buru eta egalekin kontu zibili beharko gara. Bai, inori zuen esku. Bai, bai. Joni, imakizuna bere atzen hola sartu, eta girauta eskubiko aldea guri libre utziz. Noski. Osa, dino gure eskubi aldea. Bai, bai. Kontu nuki, mirilla ez duela aukiko geldi. Eta mugituko dara. Baita. Eta gure artean algia jo? Bai, así que ez probau. Bueno, seguro baino, ez probau. Bai, jo zaitiz. Beil. Ez que... Piskat tentagarria da. Bale, sartzea jula ekaitz. Mapa kargatzen nahi zaiola. Bueno, oinentxe etorrekoa. Nik armairuak enduko nioke. Beste dinosaurio baten jarrio agian. Zeketzala bestela dijo bastante bete. Jirafa igual. Gira fallido, hori ez. Alare tirokasten garenean berela jetxiko zaio pixua. Ja. Bai. Bueno, bota hau. Ibai, bota armairua. A ber. Erdiko armeirun janari guzti da, basik, horrekin kontu. Ez, hori hartu du, Iban. Ja, gau. Bueno, berez, bitartez esplikatuko joet zuzeneko indolaz inbokatzen dan. Baina artefaktuana lortutakoan, etortzezea ona. Portal batea. Obelisko hauetako batea. Hau irekitzen dezu. Eta hemen dago, trigutuak sartzen zea. Eta hemen. Bueno, portala da kasu honetan. Beste batzutan oten da, bosak aukeratzeko. Eta hemen ikuste dituzu, eskuinean gorrian daudenak eskatzen dizkidutenak zaiteko. Ba, daude artefaktuak, 8 uste eskatzen ditula, eta ero beste objektu batzuk dinosauroak akatzen lortzen diana. Bueno, tiburoia lortzen, tiburoian hortzak 8, tiranosaurusan besoak 4, arranoan atzaparrak 4, eta sauropodoen ornoa uste zea dela, brontoak akatuta. Bizkarrezur, bizkarrezurra olako zozea 2 behar di. Ba, hoiekin inbokatzen duzu. Kaso honetan portala irekitzen duzu, beste mapatan, amentxe bertan sortzen duzu bosa. Baina kasu honetan portal bat dauke, eta eramateizu Redwood Foresteko gaineko Bai, leku txinatarra antzeko batera. Hola, orientazioa txinatarra dauke. Eta hortxe ateatzen die bi bosak batera. Tximoa eta... arma. Arazoa da, dinoak eman behar dituzuna sartu dituzu boroi honen barruan. Eta gaina batzuk ez ditu ondo detektatzen eta ez ditu area ematen orduan. Ketzala adibidez. Ketzala zintzan jun, jirafare zintzan jun, Pteranodonare zintzan jun, orduan pentsa denun amentxe egitea. Ez dakit, ekaitzei zenbat zertatzen ez zaio?
Bai, gaur da bil. Bueno, dia. Esateko galariak ezin dira eraman. Ez, galariak ezin dira. Ez, egalaria berez izin dago. Baina adibidez jirafare etzun usten ematen. Igual tamainagatik izan daiteke. Ez, errek zaman egin nun, adibidez. Ah, bale, etorri. A ver, no responauko, ez? Kaixo? Bale, Kaitz, zer Respawnauko, zaude? et? Hilda zaude? Bai. Bale, etxean respawneatu, hartu txori bat, daude trampan alboan dauen txoria, Bai. eta etorri, uartera. Azkar. Bueno, ba, ekaitz iristen danean, ja, amendik, bueno, menu hau da zea, administrarien menu bat. Amendik zengoet, sortukoet. Ez dakitena bossa hasiko zaion dinosauri normalai atakatzen. Uste. Uste neutrala biela. Nago, seguru. Uste da gesiko dira. Galdetzen dute, beraien habitatetik atereta abantaien bat ematen dizuezuei. Pentsatze bosatik izangoa, zenala. Abantaia da, oain gure dinosaurioakin borroka elezkeula. Eta area ez da izatik ezin genula eman. Bestela borroka berdin-berdina ingo dugu. Hane esan, arma 100 nibelekoa. Eta baina. Kaitz zerbait daukazu mikroan, Diferentzio bakarra izangoa, han bin kontra zela eta hemen baten kontra. Bai horia, han biren kontra zen da hemen baten kontra. Baina berez, beste mapetan banaka izaten da borroka. Eta han gaina denbora zeon, otalau minututan bi akatu behar dituzu eta... Bai. Otalau minututan ametraia horakin gujun etorri gehan bezala ez bazu iten, ez dakit nola hain berdan. Zeni aurrekoan jugun nintzen, zein da, proba egiten nahi ginela, 1500 nibeleko rex batekin. Oen momentuan guk ezinezkoa duna, ez da 300 nibelekoare iristea. Eta 1500 egakin ezin nun akatu. Otala minutunan dude iten nun akatuko nula. Vale. Iritsi zea? Bai. Bale, ba, dino bat hartu. Eta presaudenean esan. Aizu, nondik egin barezu? Ketzaletik edo nondik? Bai, nik etzalean joan behar naiz. Bale, berri izango bat. Ez, arme-arma zuetzera eta ez da hilotzen, arme-arma egiten da. Lurrean mantentzen da. Ikusiko zu, Jon, hemen dagoen bezala xe antzegon. Zezan behar nun? Ketzalekoak kontu ze, leheno esan deten bezala, ketzalak egoai disparatzeak. Ketzala hiltzen badeu, Ya está, daukeu, ez daukeu, ja. zeurunez ez teu bosa iraziko. Bueno, agian bai, baina... Iritsi zea ekaitz? Ezin duela jartzeu. Zeatik ezin du, ba? Egin zuek ezin. Arazun badauka ekaitzek? Hori Mateu. Nun jarri du? Discord. Ontsa biratuko dut. Bale, ba... Geuk egingo dugu. Ba, bueno, presa bete danok? Bai, Bai. baina... Zue dorra erkotzea. Bale... Bosa... Arma, 1 nivela... Bale, spaumeatu du. Hemen dago.
Ontxe naiz, Han? Bai. Bizitza gaina barra bat azalduko zaizue. Alari txoinen ni iristen aizenean zen berde, God mode eta aukendu. Eta ketzalera igo. Hori, ketzaleko. Bat, ordu bat ja daramagu direktoan, gutxi gora bera. Bai, justu, 57 minutu. Egon bar da ordu bat guri ikusten, Aldete batetik bestea, dinok eramaten. Vale, God mode eta invisibleanak kenduta. Igo naiz, eta torreta libre da ona. Azken hau genekoa. Vale. Galdetzen nahi da, Jon, adibidez, armak han zuaitz gehiagoko... Bai. dauzka. Bale, abiatu lehenengo lurrekoa jun eta Jon gu atzera gotik. Mugitu txoriak nik atzitik jarritzeko. Ekaitz ez da sartuko. Ego, Joni, joa. Bai, irakorretek etzena. Esaten do Jonek, aidala pixka kongelatzen zea. Irudia. Bai, bai, on konexio arazo euska. Ba, hori ja ezin deten. Ezke euskaltel dabil desastre azken aldean. Bai, letze kuadroa galtzen nahi da. Baina ezin dute zerrein. O YouTubeen arazoa da agian. Joni. Bai? Guazen. Ostras. Joni. No, deno, bai. Bai, dano daude. Ja pesare dimno guzti zeitzen. Nahi duzu. Altutik, Altutik. Non dago, oberizko azpian? Oberizko azpian, zeon. Nikan lagaet. On gerturatu ahala, ikusiko zute. Ja, eman dizkio nik Mikele, desbugatzeko. Bale, Joni, zu beti... Bai, Joni, zu beti... Bai, ikuste zute ez? Bai. Eskuinaldea eman dugu. Zu beti eskuinaldea eman animaliai. Itxoin oindik, Ondik ez disparatu. Utzi zei bestei etortzen. Armak entretenitu behar du besteekin. Da, Mikele, eman jota baina. Arma txiki pila dago, lurrean? Joni, geste naiz alturaz, Du jota, Mikel. Dena ez egiteko. Joni, Vale, Joni. Igo. Altura irazi. Horrela? Molesatzen diabe. Baina, beti eskuinaldea eman behar diozu. Gehiago, distantzia urrutia gotik. Joni, jun ezkerriago. Hau da, txorien eskubia alde... egon berdu behai behira. Oain gira eskubia. Horia, giratu eskubira? Bestela gara emateko. Ez da iresten. Negi angulo gehiago ematen, Neire ez. Errutiago, Joni. Horretiago? Jun ezkerriago. Beherago, pixkat. Ja, Eta urrutia. Armi armak akartzen. Bai. Horrela nahiko? Bai. Ni daukate gala. Ito bai. Ez dia balak iristen, gerturatu inberdetzea. Gerturatu, no, ez disparatu. Gerturatu. Orain? Vale. A ber, Joni, itxoin. Utzi nahi konduzitzen, da zu disparatu. Vale. Igoza torretara? Ez, hori da. Bueno, ez importa, bizi no. Ez. Joni, torri. Igo azkar. Uti txoria, eta torri Joni Mea, honetza. torreta hartu. Barkatu, uste nuen jonte Joni zela. Join, ontsi giratuko naiz. A ver, lehenengo bazoka joko diote. Baitu inda, tío. Nik ematen nabil, Aritz, begiratu da espada ketxalaren bizitza. Bai, vigilatzen nahi naiz. Ez que daukagu hemen egala nahiko gertu eta... Kampuan dago. Ia zitzen dabil. Kontuz giganotosaurusa gure atakatzen nahi zaigu. Zola pinta. Bai, Nahi zait iristen, Bale. Poliki, gelditu. Galdera bat. Bizkatu giganotona, Ematen badiot zer atea barzait. Zenbat bala euskatzute? Infinito. 1000. Bale, oendik gehatzen dira.
Un pixkat, fueraz, bestela emango diote agian zer. Egon jasotzen nahi da. Ez, txoria ondo dago, Jo, bar, Nire gala hemen aurren daude. Gehiago ezin ez bazparejetxi ze pozoina botatzen du neagen. Ondo, hemen perfecto zaude. bueno, gu daukagu egalan nahiko gaizki, Aritik izaten maigu ez garela Ez ez, ez zeatea jotzen. Jotzen, nik geldi izaten detenean, dano geldi. Ni balneari gabe gelditu naiz. Ez. Arma handiai disparatu, Txikiei utzi... Eskena ez diatzen, giganauta nukita. Claro, zurrekin ez dakigu ez da pixan dikitzezko aukenu ez. Bale, geldigu. Giganotoa oso hori dago. Bale, giganotoak gero zoratu itea momentu baten, baina gero zeiten da, ez? Ez disparau. Posizion jarri arte. Oin ondo aukezute, ez? Bai, Dale. Tanik akabez. Animali guztik hor dara egaldi, Ez da atakatzen, ez? Ja, Ontsen daiz. Giganotoa egin da? bai. Joni, Gure animale gor daude? Barkau. Etako gabe, Ez disparatzeko, Joni! tiro jetio. Ez que laga bizai? Ya Ba, está. atera, zeatik horretatik. Ez da. Vale, animali gertu gau dut atakatzeko. Bale, gertura hau. Eta hemen atakatu nire objetiboa, hor botoi badago. Tartat danak atakatuko diote ez zai. Nondo bat, mi arma? Hemen, arbolatzen. Joko diogu edo... Etxoina, Zuek ondo animako ze bai. disparatu. Oin. Bizitza erdia jetxita ja, ia. Bai, erdia baina gehiago joti da. Bale, gelditu. Bueno, 6. Pentsatu et urrutiratzen nahi zalata. Jo, bar, horren beste zenbakirekin ez da ikusten nora puntatute. Ba, Rafa kain. Disparago batzu, gelditu, ikusi. Ba, ni bala gabe ditzen nahi naiz, ja Lester. Ni bala gabe ditzen naiz. Besteok, Laureun dozkat. 6. Joni, ataskatuta geratu ezuzia. Ni bala gabe ditzen naiz. Vale, 1150 hor. Hori golpe hori. Nik ez dukat angulo ya, Vale, lasai. Oin, dispara. Bai. Ni jo, gertu naula. Aritz, ez digu ketzaplari jotzen ari, ezta? Ez, ketzala perfecto da. Zer eke? Orduan nega... Mila... Nik bera naula. Bai, lanzakoete zakin egiten du. Ez diai atakatzen. Ja, afektatzen, Bale, izeko zorian Vale, dago ja, oin bai atakatzea ikuste. Bide gertu dago nahi. Vale, Izirik zaude? Vale. irazi du. Lehenengo poza egin da. Hala, Venga, alditut ikasitek bota. Jonik akaudo. balak ez gaztatu, Ondi tximinoa. Promoder holograma. Lagundu barmean nahi nahi gana egutela. Juhu. Bai, Fede, bro. kotuz ketzala join atakatzen armi armak. Bale, oain ze, oain... Jon, igo dino batera. Armi armak barruan zeukiko, elementua. Guain XP rotzen dugu, Jaitsiko gara... Bale, ketxaletik edo? elementu hartu dut, eta danok daukazute barruan garaikurra eta Bai. bandera bat. Hori gero Bai. etxean jartzeko. Oain, lehenoko plaira itzuli. Jo, ninko izaten daula lurren. Erkarnau hartu lezketen. Titanoa galdu dugu. O, giganota. Gianota hoi. Gianota da zoratu eta hasi da geureai atakatzen. Fua, munizio gabe ya. Titanu bizik dago. Epa. Egia, eta... Espinoan daude balak, beste zerbait Ez, inor dago. titanu mesatu juz. Aba. Gure animalik indutena bakari da armi igil.
Handi ez Arma txiki bai. Ota bat, 506, 174, 0, 210. Bueno, eramango ditut bitxok, laiara. Gorputzen azaltzen da ze bizi zaukan. Zeak. Bai, Armi goian arma- agertzen zan barra bat, ustez? Vamos, Pablo. Bai, baina zenbakia. Ah, Hain oi. bedakuet, gertu naula, hain bedakuet. Ze akaso 220 izan, lehenengo, 220.000 izan, lehenengo nibelekoa. Bai, beni uste gate unean ez zuela aldatzen, Bueno, ya está. Eta bi eurago hola aldatzen tala. Lageatuta dago. Bai, baina ondo doa adibidez, txatean. Ez da, momentu ate onda interneteko konexioa ondana erdi tontotuta. Bale, bantxe ez da nahi. Bana horrela. Ya está, hemen dana. Zer, gaineko dut tximua edo... Eh, dago? Munizio dazko lortezu o? Ez da komunizio. Galdera bat, Iban, zu bakizu menu horta sartzen munizioa balanata? Munizio daitea? Bai. Bai. Ez munizioa aitena, ez zeana. Menuan ni badaba, daukatena. Bai, Menu horta bakizu akzeitzen? bai. Bale, akzeitu eta bete ketzala berriz, armaz, balaz. Vale, Eta nik hongo naiz espaunatzea tximinoa. vale, nini jota. Alare, espinoan zenbat bala daude, Mikel? Bat ere ez. Espinon ez, parazitario menterela. Ai, bai, barkatu. Bueno, parazetarimokoak utzi bazpare. Daude... Ze gorilan bizitza ez dakit gehiago da, no? Parazetarimen... Idazketela gainen. Ai, berko. A ber, ark... nola izen haun? Gorila giganteak? Zer barkau. Zaila jarriek. Konfunditu nix esprintakin. Megapitekus? Hori normala da, ez? Ez, gigantopitekus dala uste. Bai, gigantopitekos. Bai, Megapitekus. bai, arrazoi. Hortaz... 200.000 dauka honek bizitza. Nik hilea ditut bala, ja, Oiz gelditu niz. Bai, bizitza... lehenengo, nivel bat edo... Zean... Berdina zen. Borrokan lageatu ite zen. Bai, usatatute baiet. Jo. Baina lageatzen zen dana o audioa garri zen? Arit, ezin diatire ozio Oi. panel igualein. Bale, menu hortara. Baina, igueziat munizio entzekat. Ai, burruka salute. Bale, behiratuko et gero. Alar berez ez luke zean berko. Parazetariumei sartuko izko dalak, Ni hogeita bat bakarrik gelditu zaizkit. Nik hortzi. Dana gazto ditu. Ze aritzekingo konik noziat. Tingo. Baina zuk ezin zenua sartu, ez? Honek ditu koste. Ez baino, golpeka indezkat. Bale, rifleko balak dia, ez? Advanced Rifle Bullet. Ondo aritzara aritz. Txain. Parazetariunean sartu direnak dira. Sartu dituzunak. Ez, nik ez ditu sartu, hoi ez zauden lehenu. Ez? Bale. Pentsatu ditu dingen. Erakutsi... Hola luzetxo batzuk. Ikustean bazpara. Ketzalean sartu lezketzute bat ikusteko? Zenolako dituken? Bai. Zein du deitet. Zin zaude. Ketzalean azpian. Bale. Sartu ketzalean. Dane barun. Bale. Bai. Beira initzanak zian. Genzu junoi esatzen. Rifleko balak... Zeintzuk iban, non utzi dituzu? Bagun satu jaunak. Berrogeita mabi horiek, hori bai. Zenba berditu, kalkulatu? Torreta bakoitza 1.200 kabitzen dira. Bai, nik baita behar ditu gutxi batzuk. 6.000 azare. 6.000, bale. Zorgan daenak gotengo jo. Baina zui asko sobe zaizkio.
Ez, nik bete dut orain, gelditu zaizkit 21. Zazki. Aizeatik ezin dut. Hasieran kezkatzen itzen egalagatik, baina gero ez, aritzek esaten zenen niola jotzen, nahiz eta horri Bai, ematen niola pentsatzen. Ai, joda. gainatzen ez zitzean odola, bezala. Bai, ikusiten non nik. Aiz, nun nahi esaten munizioa? Itxoin, oin neu dauket. Bale. 2000, 3000... Hau pixa trampa da, bai. Bideoa bakarri golpeka jute zan. Joa, nahi FPS-a garazo egitzaukaten. Behituko, hori. Ez esan manuela, azkenean zineak hau dugu osa. Deno arte, ya está. Ja. Ja. Ketzala izartzen jungo naiz, Goitik jungo... Eta gaitu ban, asko ere ginen tiroka aldi berean, orduan. Pues que esto yo sin mayen. Joni, jun zure esatzen munizioa. Nere hai. Eta nahi. Esatu ketzalen, agatu munizioa eta egio. Bale, ez... Bale, bala guztia 6.000 daude zean, ketzalean sartuta. Zego egun rekargatzen da ni bitartez jungo naiz zara. No? Bueno, orain trampa egiten ari gara, baina orain arte ez dugu. Ez. Chihuahua kildo bitxoa. Bai. Gure txegoaka, bai. Ba, bueno, lehenago zauden bala guztiak geuk eginda izan gian. Bai. Da, mira, ematzu. Industriala. Ba, ben forja industriala indakoan da. Pazientzia pixkat behar da, baina... Bai. Gehena kostatzen zitzaiguna zan, zuharria lortzea. Bai. Eta artefaktu guztiak ere lortuta ditugu. Bera, oine berriz... Teari ematen azkar sartzen dituzu. Bueno, bai, baina dana golpera ere pasatu itzazket. Beira, oina adibidez, ez nahi zai ezer egiten, eta zeurunez zuzenekoak gizkiezka aikozeat ikusten ze kuadroak pila bat aidia galtzen. Bingen, satu jozu azken aurrenekoik. Itxoen, segundu adontxe naiz. Da, ben falta hielortzen. Listo. Eta azkeneko no ez da egitzo ze faltan. Ze mila eunda hogeita martare? Niri markatzeit osoa. Ni mila eunda hogeita markatzeit. Niri ez. Eta sobratu zaizkit pila bat. Ba, hoi txikintat. Nik hartu ditut 200, gehiago barko ditut. Hartu gehiago, asko gehiago eta. Bala. Hartu izazu 200. Sobratu dien gautik, hartu ditut. Ez da gizazen, ba, sobratu diene. Bale, hemen ez gult. Bala, gehiagi dare. Zenak hartu dena? Nik hartu dut eta paraz. Bai, ekaitz, baki berriro trabatzen dala bideoa, baino konexioa da. Hau da, o YouTubeen arazon bada, osea, Altel. nik 300 mega dauzkat, eta Bai, ni hoita azken egunetan etxen baita interneta oso bat. igoera 30 dauzkat, berez. Ez, 30 daukat, eta hain naiz igotzen 8 nahi naiz emititzen. Hau da, 30 8 izan beretut. Txiki, misi guztik gastaldi jozu. Kaitz, azkeneko zaldea ez dizutu lertzen zezanen ezun. Bizilua egiten zain nahi. Batu bingo ezkizut? Ez da nahikoa, nahikoa ez ama. Ba, ez paratzen zukin nahi. Ez. Animalia bakizute ez, ja, armai atakatzeko nola eman, botoiakin. Kalderek kurre eman. Eta txistu egin eraso nire jo kultura. Hori da. Koño, armada dago hemen, atazkauta.
Txiki, nahi ez zure misilekin ditut. Ba, mano. Ez zari mendauzkezu berrogei. Berrogei. Arki. Hige behar dituzu, o nahiko horrek? Kargatu dituzu etorretak? Bai, danak. Zer izara hor gainean, igotan Mikel. Denbora pasa. Bista onda daude. Bueno, atzeuek esan, kolokatu berriz, eta... Non txehuaka hartzen baetela berriro. Hombre, este Chihuahua... Armiar ba, hildo, Ojo. Ez da nilko, ez? Gure Chihuahua. Nire lengo animalia tomatu toka. Ze baja euki ditugu? Giganotoa. Giganotoa, Ointxe. Kainok eta hola, izango nik hemen ez da zikurtzen. A ber... bitxobola, Biltzak hemen zituen. gaimimusa gadu. Gaimin musa lehenengoa izan da. Agia dut zer nik akabek. Tiro egiten hasi aurretik jahilatzen. Hori nor? Bana oia. Hilinda gure gaimimusa. Bai. Jon, Oh. barkun playan, justo, sartu eguna animalik barkura. Atzik ez dugu galdu ala? Txehuaka hilinda baita. Noiz hilda. Bai? Bai. Hilin da, hil egin du, txibaga. Uste hilindala. Bai, hil egin da. Bartario hemen gainen. Hartu. Txara manorra. Ba, orduan ez daki zeinak akatu duen, arma. Oh. Gubiatzen bete txegoa dugu. Gero, gaimimusa txatekoak parrez egian zeatik Gure txubi, tio. azaldu erakutziko izuet. Hala, Jon, eskerrik asko urtsagatik egin altu. Zoragatik, txuparla. Hemen aragia, loketela oso bizi gutxi. Sorry. Vale, playan zaete danok eta posizioan? Aritz Bai. bana goia, Vale, danok torretatan? Nik Ez. azok eta armarik disparatzeko. Ui, markatu. Sorry. Ja, eskan ez dut tximue. Ez, ondik ez. Aritz, zeakin disparauko bete do. Zaukete zer. Ez dakit, arma gorre ongo ja. Behiratu. Parazetari hemen barruan. Parazetarium, jirafan barruan. Bana, suposatzen, ez dena hau dela men. Bazuk ere bado, baina zatu. Iba. Sartu Joni, gu. tio. Bueno, bat bakarrik botai. Palita. Bueno, berrize, jo nahi utzi zea, manejatzen. Eta zuet disparatu. Eta izan den jari. Eta bakizute, ondo posizionatu, leheno ezela. Eta behin ondo posizionatu, eta gaban, dale. Just. Eta armaduraen bat badago hortikan? Ez duzu beharko, Armadura, da igual, armadurakin gerturatzen bazaitu, bazea hilda zaude. Bueno, zeuk esan ekaitz? Bai, nila honau. Vale, beste anoke bai? Bai. Gu prest. Vale, ba. Ja, nu jarriko naiz, dino baten gainen. Vale, ba, spawneatuet. Egun boso batzera. Beira, hori da gorila. Ja zizako atakatzen zerbaiti, Vale. Salvajea jo. Baina gau izo hartzun, epikoa da. Nu zarete, Ni aiatzen nahi naiz. Nik etzalean. Irlan. Zeinek igo duzea? Espinoa. Nire nahi. Ha? Nun dago ketzala? Amen. Atzen. Vale, nengo ditena jarretzeko? Bai, zuek abiatu ja. Txoen, ketzala ire seitun goi, eman ezke iguala da. Ba, ez ja, hartu ketzala ja. Vale. Hala. Vale, dano torretetan ez? Onaka dator, tximinue! Onaka dator! Zeana. bai, kontu. Musika, que guai. Bai. Musika nik desaktibata daukat. Zu gelditu zen zean, bale? Aritz? Ikusten dezue? Irafa nola dizun pe errekazela. Vale. Ahora. Disparau. Vale. Du Azkar... Oba, zela. Zete zer ikusten. Nik ere ez.
dena galtzen. A ber, orain teorean interten ondo ikusten nahi beharko zinate. Kontuz, ze geureak akatuko ditu duta. Dena, beste lateak akauketu. Jirafa ez da Ikusteko ideia zer ona, eman horatzeko ahi. Jirafa ez da, ez disparau. Dau. Itxoin, ez que jirafa dago taparean. Jirafa ez da ona, idea ona izan, zet guri tapatu egiten dut disparoa. Disparatu hon. Dena akaudo, ja. Bai, bizi erdia, Guke kendu jau bizia pila bat. Rebenta hori un barre. Ni lagatzen zait dena, Hartza bizi daude. Ba, hau errez akatzen dugu. Aiz, aizo motxo horretio. Bai, barko. Nire ganator! Ai, ez! Iki, bazoka. Sí, hartzak akaukatu. Hartzak aguantatze be, Vale, hilda. Ya está. Tximinuk nire daten. Vale. Osondo Inigo. Zeik hildu? Inigok. Zenek hartu dit. Nik hartu ez, ni atakatzen nahi nahi ze tximinoi baitare. Zein botain nahi. Ketxala odoletan dago, Ez. Hala. Ez da odola lokatza da. Ah. Tximinoa botatzi zueta. Tximino txikia. Inkozeten hau, inkozetu ziate tximinuk. Rexo gaixoa. Bai. Ako, enbeiate. Hartzak amendik egongo ja, ez? Ba, gure pitxo potentenak hilin dituzte. Amen. Hartzak aguanta indebe, inkreiblea da. Ardia. Zerbaitek sobra ditu Oso du. txekatuta daudari. Zer, gait? Sobra ditu du zerbait. Bai, erdi bat. Ardi bat artean, borroka ardi. Ner bota dit. Bueno, ba, Erori naiz. tximinoan garaikurrare bai. Bueno, hainzte. Hartza gainera artefaktuak hartzeko ere beti erabili ditugu, Ez boss gehiago ez ditu gingo, ze boss berriakin nahi ditugu eventuak montatu zean. Nola da? Mapa berrian, eta orduan bossak areago gordeko ditugu. Bakarrik amen, Zer zugari ditu? bakarrik amen Pitxo aparezareume. bat zeangoet. Zein baezu. Jone? Aritz, jaitsi zaitezke mesedez igotzeko, ketxalera. Non dago pagazio tamien una. Non dao? Ez, ketzalan, no. Jarraitzeko eman. Handau borrokatzen nahi da. Irafa. Jirafa hemen. Danak hil zaizkigu. Hala. Hostia puta. Bia zer badin notozten, Ostras. Zer rebenta egin barute, jirafa. Koño, gorila datoz egiak. Bai. Parezareume hiltzeak dau, Jetxi plaira zeakin, gorila hoiekin, eta hartara hemen hartz gehiago eta defenditzeko. Gure pitxo potente guztik hilin die. Nigo, hartu zezu txoria nahazuk. Ez du ezer bizi nau. Vale, gorila finoa. Bueno, gutxinez. Etza iristen. Hazen txatuzte, gorilak. A ber. Listo. Norbaitik edoke bazokaren bat. Nik ere igone dut ketxalean. Nahi jaten bait. Ba, ni hemenago. Hauen, nire gauzak hartu. Bebaitatea inil. Akatu Ja dut. ez du merezi orain, etxera itzuli garaikurrak jarri argazkitxoa eta ja. Hoi da. Nire gauzak hartu. Zetarako? A ber, Ditu. argazkitxorako gauzea despanatuko gustako zaizua. Eta pejara. Pejara. Mierda, lagazo. Bai. Me pico. Nire galditu inzait. Bakizu ezeatik ez? Behiratu zer dan espaunatuta. Ahí ba. Netzako. Ez dakiz zeatik ordea ezin naiz montatu. Ez aiaken bakarriak hoi, Jon, ikusten Ni nerea da, fuera dana. Mio. Nere eta pejara, Zeatik, evoluzionando. eta zeatik ezin naiz montatu. Ba, nerea dalako. Sustezu. Ez nerea da. Ez? Ez? Mastox. Oen dio almiak bizita, Ikusituen hon daun ere gorputzea. Baina, iba, osea, Jon, reseteatu hor dugula zerbitzaria, ja ez du, importa zure gauzak. Nere gorputze. Gigantopiteko usa hemen dago, hilda. Ale. Utzi niri! ¿Cómo que de dragón dejas Tamet? Utzi niri!
Ala... Ah, Nik da. A ber, lehenengo argazki ateako deu eta eron nahi zutena Ghibli hacks. A ber, kolokatuko tamen, Bidon ere, aurkitu nere, bidon ere gorputu, mesedez. Zure gorpo uste hemen da, hola. Zara? Hemen dio. bale, 10 minutu hauzkeu, despauneatu iten data gero. Bale, ze gero danok ibliko zeate. Nahi zure erdi eta meatu. Venga, etorri denak dragoira argazki ateratzeko. Piskat aurrerago, dragoiaino, bestela, hain da hundia... Vale, hemen daude gauz batzuk, Non. Pero, ketxalarek agi. hori da, ketzala gure arma izan dela, Ketzelak endo gehiena. Ba, den hartu dute. Ai, argazkia igual pixat aurrerago honena. Egon, aldapa berdina da ontokian. La kamera egiten badu. ¿Qué dices, hombre? Ez dano gaterako gea. Kakin egin dezaket. Mundo ketzala? Ah, vale. A ber, nun jarri behar gara? Aurrerago. Nik etoket armadura. Mira, harri onta igota danok. Dragoian aurrean dagoen harri da. Vale. Naiz lagea hoien naiz zait, Bale, nivel 91 naiz. Etorriana dragoian aurrean dagoen aitz batera. Horra ego, Zoriona, Ibax, urte berri on. Misil dorrea indiket. inigo, ketzala utzi hortxe aterrizatuta. Nere gozaldi hauek. Txoine, mugituko ez. Pedazko. Eski bai. Zoradik. Ostia, Inigo. Lo, Ia, baso, hau jarpen, joiaz. erraldoi adek, tío. Norbait ere goien... Arma Ibaxek hildu uzaten nahi dia txatetik. Eun boz batera mezez ez, porque zerbitzaria erori ingo da. Eta gure ordena bai, pun ingo. Bai, gureak egai eta zerbitzariak egai. Bueno, ba, Ubia tximu bat. Txai! Ezin da txigo. danok aitzean zaudete? Ez. Bestaetik, Joni. Vale, bueno. Nondik ani gotzea? Ah. Txaine? Eska izela gatzen mordua. Vale, ya está. Hanko, tximinoa eta armare zielezket. Ta meatu eta espauneatu. Nahi duzute argazkien ateatzeko? Ardi eta meatukot. Nahi zuen. Zeinu egin. Nahi duzute? Vale. Olatua! Yeee! Itxoine bazpare urrutu ingot, ze faion bateo tema gare. Nuntzen ardia. No egiten da hoi eskoakin. Eman galdera ikurra, Bai? eskerran eskuinen dao keino egin. Ardi nun gehiago. Usta egit. Akaso hori lehen gozan. Zein? Ardia. Ardi bat zegoen da borroka ardian. Ardi bat? Bai, ardi bat zegoen. Joe, ba hori azkenetako zea batekoa da. Bai. Txin, zer du da, a ber, txin. Zuna aritz? Zer du da? Marter dik, vale. Zin da rubito hori. Blood Mother eta meatu. Bai, nik tameatuet. Egizea ama jarri deitu esan zara olako destakein bat. Bale, itxoine arma hemen akatzen nahi naiz. Bale, listo. Da argazki ateatzeko. Hori zagoena zein da? Bar? Nini? Zeilea daukazun, Bai? Horrela, tetxoine, oain egun ingo naiz. Hola, ardi eta meatu ikemate batek. Ana, mi arma. Joe. Ze, gorilare jarri behar dezu, ze? Bai, karo. Baina urruti spawneatzet, ze salvaje spawneatzea, eta karo. Nere angulotik ikusten bazu ematen do, bueno. Problema da... Gator! Zuzabiltz? Vale. Utzi pixkatatzea? Vale. Kosi, behar Hartu dauka.
Tazo. Ez, etorri alde honta. Bera hori da. Ule, sniper. Pero ni bialduet. Bueno, aterako dugu zer. Bai, banoa gorillakin. Itxoinek kolokatu bezake bat ematei dragoian justu aurrean zea, arma. Zau. Musika... Logo. Horiak, ketzala ez sartu igual, argazkian. Gero biale argazkia. Bai. Hoi, itxoen behiratuko teak ketzala non baiten atera izken, ze arma principala ketzala izan da. Bai, da guanto. Praktikamente ketzala irazi, borroka. Eta... Ketzala izan da el único superviviente, esan dezakegu. Ez hartzak, Bai, baina luchador sobreviviente. borrakatzen, hartzak hundia mele. Hori bai da, zea, Zatar galitukoa. hartza hau buru, atzea, zea dago, aldero ezka. Vamos, todo. Aigar, Uste dinte kaka. listo, ardia gurea da. Porque estorio aritz. Hale, ni ardi gainean, argazkian. Nik ardiri jana, mama ez dion. Bale, listo. Nik alde eta pejara baten atea. Ez. Jo. A ber, Torio txiki, zure arma pintauta hau. txaina, segunduak, ketzalak kolokatu izake da tokiatan. Beste bat dauke pintauta nahi batzu. Bai. Joan, kendu kaskoa ia ikusteko. Inda jaso. Bai. Txaina, torreta kolokatzen nahi naiz. Ostia, nire armadura ez bitxikitu zaita. Ni baita. Bale, Ja, Otra zoiz bat hemen. dano prest ez? Ebingen? Txikit digotea. Opena eguraldia ezin detela aldatu, ze... Badao komandoek... Eguraldia aldatzeko? Uste baietz. Egiteko eguna eta gaua, bai. Igual administradorean, txaina. Set time of day eta aldatu, baina ez da eurietakit. Ba... Set... Nola da? Set time of day, nik eratzen urena. Idatzi laizketzu txatean? Bueno. Ordu bat eta erdi. Niko erabiltzen hon. Amabi gutxera zordu. Bai, hori. Bada, Arreguraldi zea bai, baina... Itxaina, behiratuko tinterten ze... Ez joni non dut urruti hau. Egin joga nahi diot. Ni txikutu? Hala, ja bi alde gozu piko zela. Zehazka galde indo niniok. zen inberda tiro. Zati koño idiazu mugitzen? Joe. Willy Rex ez da ongi etorria hemen. Ja. Nada, bueno. Zer. A ver, Hala, oin berriro goban nahi, eskillaz, vale, tío. jode, eguraldia. Hori izateak gutxien nekua. Zizan ver. horrena Vegeta. Jolines. Ez dakit. A ver, arc command, behitukot. Jo, pena, justu euria ontsa hasi behar. Hala, zeinek hildu armi arma. Baina hor dauta botxa. Baina bosin, ez da, bosin. Bat beak temeu guztun bat. Bueno, presa eta argazki atatze hola xatera harko dugu.
Txoine! Guantxe. Gehi bantani. Vale, a ver. Zein deitu dio! Ba, igual nintzen naiz. Oso ona. Vale, Bai, zuzantzea txiki. Ze, gustatu zaizue, Bialdo eten argazkia. Gainera dragoia dauke kara jarraitzen nahi zaizu. Armi arma. Ibai baino txarragoa, adema. Ni? Bai, zu berdin gaintzen nun? Bale, ondik bai. Jarraitzen nahi zaizu. Da, eta kendu dut. Txiki, motetzen bat zera ezin dut kendu. Ba, ni bendigan ikasten nintzen, jolasten. Claro. Ez dara tximin ondo zeren horre, Ez be, gertu ikusten dira eta dragoia tapatzen dute. Jodin nahiko nuke etea atenta jazta gertu. Desta gaitu da. Bai, ba, perfecto, guantxe da, argazki atatzeko. Bueno, ba, egun polita. Hoi zuetzat. Bai, zuretzat ez, ekaitz. Asko sentitzen dut. Ardian ere ala, Nik ez pauneu dut. Be... A ber, Bueno, jarri dena ja prest eta... Bai. Estela... Botantenak gora neon bagauka, gorana. Niñok akaudo. Zea, boxa, beak amago gorana. Iki Joni, venga bera. Joli, beti ni bera. Itxain, oain, ni beran. Hala, ni berdin zait. Etxiki, zure hori. Zuke gagantzen diok izo. Ai, itxoine gauza bat aztu zait eta... Eone... Nolatua. Vale. Presate? Noski. Bat. Bi? Ta hiru. Vale. Argazkiak. Eben moiten. Ba, dano bai zineten moitzen, Ez ni hau gatatzen egien. Ai! Hori da patxiginoa. Bueno, Iban... Hala, venga, ondo, venga, bikain. Oe? Zezak zein egin don, pero menudo personaje. Zin izan behar da, a ber, zin izan behar da. Bai, lesai. Opetz badago, nik hangauet. Venga, eskerrik asko. Venga, chaval. Bere burua! Nahi disparatzen hasi da eta be... Ez, Iban? Arbol batei uste jodiola. Ez, lurri joion neondoko. Ah, vale. Hala, pizorrai. Ni bizina. Ba, bueno. Oiz, argazkia Hala. peatuko. Galdu baino lehenagotik. A ver... Bueno, pues nada. Egun polita. Bagizue. Asko aguantauzu. No asko agantau detela. Esto jode, mila baino gehiago yendo kainoi puta horrek. Azorka. Ez da, frankotira, que jodiot. Frankotira da ez. Kanoi luzeko erriplea. Bihartik aurra beste zerbitzaria jarriko du, beste mapa. Bueno, orduan alko joten akil. Bai. Bueno, txon. Barkatu. Baina ez ditugu jarritu horreo, gaitxan. Nahitu zutena probatu bosa jun probatzea, Vale, esto, no. Bai, lokartuta gaudetan denok. Barkatu. Behan du aritz. Ni hilda nau. Aldia zuin tepeara? Zenek dizu ba. Ohe bat sortuko eta hemen. Behan du aritz. Baina berandu. Nere eriotzan eta. Oen boxak probatzea. Bueno, ni konexio juntzait. Ni gaina galitu naiz lo zutik. Bane, probako bizik naura. A ber... Nik barruan baditut txuri haien, norbaiteka emango balizkit, eskartuko nuke. Aritz, pelote aspotan azu. Zer? Pelote aspotan zure ondoa. Ez, ohe bat jarri berdet. Baina batekin pertsonesti guten ala. Bai, listo. Ohe doblea jarriet. Harria botatzen. Dragoiak intzen dabil.
Bol desagertu ingo da. Ah, bai, desartu egin da. Inok ez du hartu dragoia, ez? Ez? Bale. Ikusi dut emaken duten? Zenbat? Ah, bai, 2000 eta berron. Eskukin, a ber. A ver... Lito. Dragoia... Arbaitek aldi konfirmatu bizirik nagoen edo? Ibas gertu badao hilda zaude. Joni, Biziri zaude. Joni, ni zintzoa naiz. Ez? Opiniatu. a ber, Iban nontzare. Txiki ez dago gaiture. Bale, ikusi dut. Zein dago dragoiarekin? Ni. Ere goputeatu nahi dena. Inte PMS zara. Oea daukazu, ezin zera? Ah, bale, arrazio bekezu. Bale, ba, dragoia libro dago baita ere. Armi armakin eskuineko botoi eman ezkio zetitu, armi arma txikiak. Sortze ditu. Ze punturia hona hoketen, Iban. Ikusi du? Ikusi ez, sentitu indet. Ari, Ah, ez? ez? Zezia, eskuineko botoi ematen? Bai. Az, horrek egiten du ralentizatu. Eta orduan, armi arma txikiak egiteko nola zan, ze botoi zan? Bakarrik egite dituztet. Ah, bale. Dragoia, Eman ze bestela. Boz guztiak, Zara, jun. ez Jon, boz guztiak ez dituk esplanatuko ze nahi ditugu gorde urrungo mapatan eventuak egingo ditugu noizean behin eta zuzenekoak egingo ditugu, orduan ikusiko dituzue. Baina bueno, lista erakutziko dizuet zein da. A ber, norbait nahi dut tximinue? Nina junara. Bozak dira, mantikora, hau armi arma ikusi duguna, dragoia, gorila, hau, Ah, ni jun naiz, Ibas. bo, ez dakit hau, boz badan, lurretako, nola esango nuke, halako bitxor arraro bat, eta, hau ez dakiz zer dan? Zuek zartzen zute Tuzoteutiz zer dan? Azkena sartu duen dinotako bat. Ah? Deia puta Ibas. Eta ero Alfa Mosasaurus. Ba beira, batzuk nik ez dakit. Tuzoteutiz hori nakien, ez izte zanik. Nik bai bere hanka antzioz atuek gain ez da Ikusi dut hor bingen antak egin duten joan betatura. Ah, bai, krakena. Krak! Krakena da, nik esan dut hori? Bai, tuzo, bai. Ah, gainean nire arma txetauak kendu itxizkiazue. Que cracks! Ibanek kendu izitu. Iban hor da bilda. Ibanen gorputze hortio dau. Joni. Ez, nahi. Joni, hemen dau Ibanen gorputze hartu hor dituzu gautak. Ah, eta gauzeat. Leheno zan eta gaimimusa nahi zen duten ikusi zeatik zan, ez? Broma egiten nula. Joni, torri. Txain? Ah, hau da Ibasen korputza, no? Ez. Ah, ez. Torri. Errakutsi gaien imuz. Hori dela karno, tío. No. Gaimimus 1000 nivelekoa. Mentxe hau. Joni, zuratzen dau. Arri horren atzen. Epa. Torri? Ibai, noiz esignatu barzara. Ez dakit ez dituzten sartzen jokoan. Oh, baina abiaura gutxi hauka. Ah, bila dago. Nere arkoarekin, Nire nik akadet. Míralo, nere arkoarekin. Beira bingen, gaimimusan estadistikak. Abiaura bakarri falta zaio. Irumot kargatzeko, Oain, eman esperientzia eta abiedura higo. Ben. Bai, ontxe. Zate... Zer izako atakotzen? Oe gehiago ontxe jarrekoet. Egiturak... Nolatan joan naiteke gainimimos honetan ez badauke montura? Ni tameatuta daulako, zera, administrairean zeakin. Txon, karri. Bueno, mendago. Bukatu da ja, zera?
Zer, zuzenekoa ez, aigea. Tonton egiten aigea, baina bueno. Mentzen da lotan. Gia bosteun nivela. Oh, sartuit. Baina no inconsciente. bai, eh? Gai mimu zame. Johnny! Zer, Ausartu joni. Geldi. zer, Hasi izan da. zer. Ex. Zena, barputzeko baina? Mira, nola datorren hau nebila. Nahi zu? Ez, Beste bat? ez den nahi. Zeatik ez du, zein? Ah! Jarabea zer da? Bizitza egoteko. Esperientziana nola zen? Give me experience. Hori Ez izan eman Strawberry. Ad experience. Ibai, hori esnatzeko da. Creo que Ah, clase vale. eta funsetu. Bai, hori, mertzi. Vale. Oso Bat txarra bakarren ez. neukan. Bestela... Zendekin ditiro. Azken finean, eten dezuna da... Ez da agitu. Jolastu nahi zen unala. Lehenengo bila eta ginuntaren. Nasa, igual jugo naiz. Fuera! Cabrón! Zeatik ez dituzten... Ah, bale, dakit zeatik. Jonena tragoia mandatu ere. Honeatik. Ez dut tximu gainen. Itxen segundu bat. Hartu garaipa, ikusi. Garaipa, mira! Ari, txatean egin dirunen bat. Zein, Bate. Animali honei mugimendu abiadura igotzen diozu. Eta hau gertatzen zako. Ba, que bato a leche. Gauza gaizki urten zait. Zeatik ez da igotzen, oi? Zer izara da dragoiarekin? Nahi dut tributik urten, dragoi hartu eta zoi atakatu. Baina ez da posible. Ez. Tribuntzako gehatzek. Ze sorte txarra. Dinak ez dira hila, hemen bat? Ez. Zer daude hemen arma txiki pila bat? Eta zeatik ez du funtzionatzen. Ai, pobre Kaitz. Sí. Egi zurean, hijo, Nula ba. Bueno, bugeatu egin da zerbaitatik. Atento egon. Baina da, izugarri azkarra dira dinoak. Absurdoa dira. Ze azkarra dira. Ba, bueno, zuzenoko hemen amaituko deu. Ba, oso divertigarria izan Musika da. epika. Hiru bozakin. Bi garaitu ditugu, dragoia. Ez da nola spawneatura egiten da. Mapa honetan nidakitela ezin da. Ez, eske dragoia DLC-koa da. Mierda! Ez, dragoi hori jolasan hasieratik zion. Dragoia... Beste dragoi bat esatezu. Ah, bale, barkatu. Heroin nahi. Txeno, iban lasai. Zea izeate, tio. Zein lokartu nago. Zein izan behar da, zein izan behar da, eskio galdetzea. Aritzez! No, pues algo. Ja, maitura... Aritz. Oantxe despedituko nahi zuzenukoan, momentu baten deskonektatu ingo naiz diskogratik, ja despeditu. Esan bingen. Ez erretzen. Ah, gestoa, bai. Nola iten dia hori, tekin? Ez dakit nik aldatu barri izan dut tekla. Bai, keinu egin? Eman galdera ikurra, keinu egin eta agurra. Ai, kan jarri hor naiz. Agurra baino olatu ematen nahi otu da ma saluda. Bueno ba, zuzenekoa hemen uzten deu. Mapa berrian eventu gehiago egingo ditugu. Eta bueno, egongo gea, apuntatu, zerbitzaria. Bai, ez dago denbora. Zerbitzarira apuntatu. Gaina zerbitzari berrian tribu bat baina gehiagotan egongo gea, beraz, saltxa egongoa. Eta besterik gabe, ale ba, aio!